Denoi, eta mi esker. Harridura zartu genuen, Florelan Elespe 7. saria guri emateko proposamena, iritsi zitzaigunean. Ze, ez genuen uste gure lanak olako proiekzioa edo izan zuen herrian, azkenan olako sari bat jasotzeko, Eta, eta are gehiago jakin da, errekonozimentu hau familiaren aldetikan etorri gala, bai Tomasi, Josu eta Andoniren eskutik, oso pozik eta eskertuak ere gaude, ezta. Gure bizilaguna zen Florelan Elespe, etxekoa zen, Lasarte horiako azken biktima. Beraz, gu bihotzez, onartzen dugu eta uste genuen hemen egon behar genula. Gero, Lasarte horiako bizikidetza taldeak 12 lagunek osatzen dugu, hemen gaude erdia, gutxi gora bera. 2014ko urrian hasi ginen lanean, ezberdinen arteko elkarrizketa espazio bat sortu nahi genuen, hori finkatzeko ideiarekin sortu zen. Biolentziak gure herrian utzitako zaurien inguruan zintzo hitz egin eta errespetu entzuteko. Eta helburu komun batekin geneukan, zauri hauek itxi eta elkarrekin berreraiki oinarri sendo eta partekatu bat zen gainean. Gertutasuneko eta auzotasuneko ikuspegia hartu dugu. Gure desioak, ametsak eta gaitasunak elkar bizitzaren alde sustatzen ahalegintzeko. Modu dinamikoan jardunez eta beti ere partekatutako helburu eta ikuspuntuak sortuz. Eta bukatu berri dugu biktimen senideekin bilerak eta beraien artean Josu egon zen gurekin. Eta guretzat oso hunkigarriak izan dira bilera hauek. Famili guztiek bizi baitzuten min berbera, tristura berbera, ezintasun berbera, bizi behar izan zutenaren aurrean. Baina, famili bakar bat ere, ez da bizi gorrotoarekin, ez da mendeku sentimentuarekin ere, eta hori egia da, mirestekoa dela, beste onaldetik abintzat, eta guk etorkizunean nahiko genuke alde neurrian beraien mailan egonez.